Euskal kulturaren transmisioa, ikastaroa, Maialen, zu aurten 8. edizioa ingo dago, baina lehenengoan, gaurkoa zabaldu indesun moduan, lehenengoan ikasle onzinean zeube. Ordutik ona, orduan ikasitxekuak, ordutik ona 30 urte honitxeko geho, plazan intuzun den podanetan eta balixogarri izan zatzu, ikusi zu, aldatu da kultura definiteko modua, kultura ulertzekoa, pikin bat ordutik onakoa. Bueno, uste 15 urte diala, guk ikastaroa ingen dula, lehenengo edizio hartatik, okerrezpan hau. Eta, bueno, seguruna kulturgintzara bati begira, ez da, demora asko, ez, 15 urte. Jakina, oain pandemia egoera hontan dena hankaz gora jarri da, baina oain momentuaren radiografia edo irakurketa egitea oso zaila da beti, eta are zailago oain gauden momentu lanborotxu eta nahasi hontan, ez da. Orduan, bueno, gaur eguneko momentu hau kenduta, ze honean momentuaren irakurketa egiten ez baina izaitu, orain eraneun artekoa bizik, ez. Ba, 15 urte hauetan ez zine esan, ez dut uste gauzak hainbeste aldatuko zianik, ez. Ni hitzaldia prestatzen nahi nitzala izatez, ohartzen nintzen edo zalantzoi ba neukan, ez? Ia ez nintzen lehen entzundako haiek beak esaten ari, ez? Eta, bueno, seguru asko baduka lotura eta oraindik marko teorikoa edo zutabeak berdintsua dira, ez? Goatzen naiz gu ikastaro egin genunean, hola, bote prontoan datozkit bi gai handi, ez? Bat, zer da euskal kultura, ez? Zer da euskal, hori izan zen gure ikastaroko gai galdera honditako bat, eta gero garaia harria edo gizartea harriaren garaia eta garai likidoa, ezta? Hori, bueno, azken urtetako soziologiaren edo filosofiaren edo gizarte teoriaren hildoak dira, ezta? Eta, bueno, alde hortatik ez dut uste. Seguru asko teori horiek aurre egin dute, baina nik uste gaur eguna irakurtzeko oraindik parametro horietan gabiltzala gutxi gora bera, ez da. Transmisioa da gaixa, ez da, ikastaro honen gaixa, ez dakit transmisio normalian lehen eukotik, ez, lehen datorren zerbait, jarraitzen dau, eta jarraitu dexen, ikendan lan bada, ez da, zuk kontu duzu inpikin bat, 30 urte honetan bertso munduan plazan zabitzen tarte honetan, pikin bat, ibilbide horretan, ikusi dituzun aldaketak, ez dakit puntu gogorrak, indartsuak, aulauak, pikin bat, azkenian transmisioa zurepetzen dut, oin ja bertsolari barrixauak badatoz, gaztieuak badauz, hori transmitu duzu edo zelat, zuk hori gurako zeke transmitiu edo azkenian transmisioa hor dago, ez da, bertsolari gaztien ganako bezango, zeure esperientzia hori da. Bai, transmisioan nik uste hitza handia izanik, hildo asko dauzkala, edo leku desberdinetatik heldu leikela, ez? Eta, bueno, aipatu dut, transmisio askotan jotzen da eduki zaharren edo ezagutza zaharren bilketa eta jende gazteari erakuste edo ematea ondare hori, ez da? Eta hori da transmisioan alde bat seguruna, baina nik gaur gehiago kokatu naiz eta kokatuen ere diskursoa egiteko eta egoteko moduen transmisioan, ez hainbeste edukietan, ez hainbeste Mikel Laboa zein zan, edo Bizenta Mogel zein zan, edo Txirrita zein zan, eta haien bersoak, ez? Kulturan egoteko politika bati buruz edo aritu naiz gutxi gora bera. Guk aurrekoengandik jaso dugun egoteko eta egiteko modu bat. Lotura daukana, hasi kobratzeko modutik, eta independentzira edo autonomia nahi batera edo autogestio espiritu batera, ez? Hor, dauden gai desberdin askotan